Bizak, ekarpen oparoa egin dio Euskal Herriari, kulturari eta gure hizkuntzari. Bizitza osoa gure herriari emana. Zaila da ekarpen hori guztia minutu gutxi batzuetan azaltzea, baina zertzelada batzuk jasotzen dituen bideoa ikusiko dugu jarraian. Zertzan aranaloiri, Sabin, utopiko handi bat. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi. Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Gaur goizian jeiki nahi zuerte honian, tanke bat topatu du neure kafesnian. Ez dakit zer daukagun, bake ala gerra, baina nik bada espadan egin dut buzkerra. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua.
Ekitalian zehar joango gara Xoberra Muriza gehiago ezagutzen, baina ja bideo honek utzi dizkigu pista batzuk, ezta? Bertso eskolietan iraultza eragin zuen helduendako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen, besteak beste, eta horrekin lotuta gaur hemen ditugu Bergarako kopla barik bertso eskolako Unai Arantzabal, Enaitz Alustiza eta Gari López de Munain. Igo zaitezte hirurok. Salo bero bat. Begira nago begira, begira nago begira, seminarixo erdira, bizar zuridun bat bada eiten duena diztira. Eiten duena diztira, begira nago begira. Arreta jarri ezkero, arreta jarri ezkero, ez zuen inok espero, seminaixuan batzea, hainbeste urteta gero. Hainbeste urteta gero, ez zuen inok espero. Kopla barik enpatua, kopla barik enpatua, legoke kondenatua, gure Biblia izan da hiztegi errimatua. Hiztegi errimatua, kopla barik enpatua. Bertute lista ez da motza, bertute lista ez da motza, inorietzaio arrotza, odolaren mintzo zure kantakera ta ahotsa. Kantakera ta ahotsa inorietzaio arrotza. Letragileen doktrina, letragileen doktrina, aitortza eta estima, amuriza dugu gure fonotekaren arima. Fonotekaren arima, aitortza eta estima. Zein da bada amuriza, zein da bada amuriza, sortzaile baten bizitza, herri oso baten ondare, darabilgu zure hitza. Darabilgu zure hitza, sortzaile baten bizitza. Bertsolari gisa egindako ibilbidean, 1980ko eta 1982ko Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiak irabazi zituen Amurizak. Eta puntu honetan garrantzitsua da esatea, Euskara Batua ekarri zuela txapelketa nagusira. Jarraian datorrenarekin horri keinu bat egiteragoaz, Olaso Dorrea Fundazioaren da Bergarako udalaren izenean, eskerrik asko honetan konpliz izan dugun bertsozale elkarteari. Aurrera, gaur egungo txapelduna, Maialen Lujanbio. Utopiak egin du ametxera zabu, gero ametxak ekintza ekarriko badu. Utopikoen seme alaba garagu. Euskaldun izanaren ezur eta mintzak, ta izateko pozaren txinparta eta printzak. Dira bertso liburu kantu eta hitzak,
haunditu egin du herri hau, Xabier Amuritzak. Zure ahots asmamen, ta irudi sutsu, ez beti ulertua, ta bakarrik usu. Zitekenaren mugak zabaldu dituzu. Copyleft egin zendun bertso almena, Oteizaren harria, Prusten Madalena. Mundua izan daiteke denik zabalena, gutxi hain jakintxuta hain esku zabaldena. Goizero hilezkorra denen desberdina, inkonformista sendo ta langile fina. Nola eskertuko dugu zure alegina. Lengo doinuen eta itzen maite mina, abangoardia egin duzun egoskor ekina. Gizon aparteko bat artista egina, haundiz eta bereziz harrapa ezina. Gizon aparteko bat artista egina, haundiz eta bereziz harrapa ezina. Aurrera jarraituko dugu, kasu honetan Bergarako alkate Gorka Artolari eta Olaso Dorrea Fundazioko Iratxe Esnaolari emango duztetitza. Aurrera. Atzalde ondanoi. Herri ordezkarixak, Euskal Herrigintza eta Herrigintzako eragileetako ordezkarixak, Bergarako eta Bergaraz kanpotik etorritxako herritxarrak, ongi etorri danok. Zorionak eta eskerrik asko zeuri, Xabier, jasoizu Bergarron ongi etorri handixena. Xabier Amurizea zen eta hainbeste gauza etortzegaten burura oso zailein jatala hitz gutxitara ekartzea, baina saiatu naiz. Euskal Herrixai, bere hizkuntzai eta kulturai bizitza osoan egindako ekarpena da beria, zeuria Xabier, eta hori aitortu nahi dutzugu gaurko sari honekin. Pentsatzen jarritxa, ez da bakarrik gauza askoin izana, askotakuak eta ertz ezberdinetatik landu izana da gaur saritzen danabe. Polidoro baten antzera edo, eta hor hitz gutxitara kostatakoa bakarrera ekartzen saiatuta. Hitz honek polidoroak Xabierren kategoria ondo definitzen dabela, usteot, eta horreitxik sari haube. Kultura, politika, euskeratik eta euskaraz, herrixa azken helburu. Eingo daugero Olaso Dorrea elkarteko lehendakarixak Iratxek zure ibilbide politikoai buruzko irakurketa zehatzau bat, baina gaur esango goten gauzarik importantian uste dut ezinbestean alkartuta darela kultura, hizkuntza eta politika gurian. Eta horren adibide izen zala zeu Xabier urtiotan danetan. Kultura ez da eta folklore edergarri bakarrik
guria bezalako hizkuntza gutxiarazi batzutan. Kultura ezin da testuinguru eta perspektiba politikotik salbuetsita ulertu. Ez da hitzaren ederra bakarrik, zeinentzat eta nundik zer esaten duen garrantzitsua da. Aske ez dan herri baten sorkuntza lanetan. Bertsolaritzan berritzaile, oin profetiko emoten daren bai mundu berrisa liburuaren itzultzaile, azken literatur lanetan Marcel Prousten itzala jarraitzu naixan, lagaidazue euskaltzen urrazle bebadan honen aurrean hitz bat asmatzen edo behingoagatik neure buruari sortzaile txapela jarritza. Beti jardun dau Xabierrek eta ekarpen gintzan. Berrikuntzan, utzuniak estaltzen edo albuan edo atzetik datozenei laguntzen, herri honek hainbat arlotan gabeziak dauzkan bitxartean ezin da ekintzaileen ekarpena asmo bakarrera mugatuta. Frankismoak ahotzik ez zeukan hizkuntza hartan ahots sendoko. Mende erdi berandu hau poliedorua bere alde guztietatik balorau ezina da, baina gaurkoan 3 dimensioetan daukagu bera gurekin. Lagaidazue konfiantzan gauza bat aitortzen, askotan gogoratu izan naiz zeutaz, euskara salbu ikusi arte ez dut kenduko bizarra hori entzun izan dutenian, talaxe. Sarixak sari eta euskaren aurkako oldarraldi batian garen honetan ez da okurridu bizarra mosterik. Segi polidoroan alde guztiei brillo etaratzen, eta espero tez joatia gaur geuri koplatxoaren bat lagabarik. Eskerrik asko ekarpen gintzan jarduteak di Xabier, bihotzeaz. Zuretzat da, Xabier, 2023 hontako Monzon Ganuza Euskal Utopikoei saria. Zorionak bihotzez eta eskerrik asko euskara, euskal kultura eta euskal herriaren aldeko zure bizi osoko konpromisoagatik. 11 urterekin joan zinen Zornotzako Karmeldarren konbentura. Duela 3 urte jakin aldizkarian argitaratu zen elkarrezketan zenionez, etxetik konbentura alde egin beharra urradura handia izan zen zuretzat, baina ez zenuke erabakia aldatuko. Joan zinelako izan omen delako zure ibilbidea izan den modukoa. Eta ibilbide hori goraipatzeko gaude gaur, hemen. Komentuan urtebete eman da Derioko seminariora mugitu zintuzten, eta 13 urte eman zenituenan. Ez ziren garai errezak izan, eta zure helduarako bizitza markatu zuen. Aziz joan zinela diozu, gogortuz, eta sasoi hartan, zapalkuntza politikoa beste, zapalkuntza morala ere bazela, pentsamendua jaten zizuetela, egun batean kontzientzia morala askatu zenuen arte. Esana baituzu, morala askatzeko eta eskubide sozial eta nazionalak lantzeko egin zinela abade. Eta abade zinela, mezatan eduki politikoa sartzen zenuen, aurrekin euskara lantzen zenuen. Eta horrexegatik ziurreski, seminariotik ateratzearekin batera, libertateak kudeatzen hasi zinela diozu, abadeek zuten autoritate aitortutik. Eta ara non, lehen aipatu duten bezala, seminarixora itzuli zaren, autoritatea aitortutik orain ere, Euskal Utopikoei saria jasotzeko. Gogor apaiz mugimenduarekin eskubideen defentsan hasi zineten, sermoiak beraria sortzen, euskal dantzak elizatan sartzen. Gotzaindegitik politika egiten zenutela esaten zizueten, erregimen frankista eta diktatoriala onartzen, zilegi egiten eta defendatzen zuten berberek. Itxialdi eta grebekin, idazki, antzerki, mendi irteera eta berbaldiekin libre bizi nahi zenutela, libre izan nahi genuela, lau haizetara aldarrikatu zenuten. Garai hartarako, Bizkaiko abadeen gogor mugimenduak bazuen ibilbidea eta oihartzuna. Gogorkeriaren aurka, gogortasuna, hori zen, zuen leloa. Agiri bat atera zenuten, batetik eliza pobrea, dinamikoa eta bertokoa eskatuz, bestetik Euskal Herriaren eskubide politiko, sozial eta kulturalak aldarrikatuz. 79ko maiatzean, Bilboko Goitzaindegian sartu zinen beste batzuekin batera. 3 egunetara atxilotu zintuzteten, Etxabe, Gabika, Naberan, Zulaika, Solabarria, Muñoz eta beste hainbat. Eta Zamorako apaiz kartzelan sartu, munduan apaizentzat eraikitako espetxe bakarrean. Bigunenean ere, kartzela oso gogorra dela, diozu. Han idatzi zenituen, besteak beste, hilala bizi eta hiztegi herrimatuaren lehen zirriborroak. Eta espetxean zinela itzali zitzaizun aita. 7 urteren ondoren, 75ko abuztuan irten zinen Zamorako espetxetik eta amaren etxera joan. Franko bizirik oraindik, baina gizartea aldatuta topatu zenuen. Urte betera abadetza utzi zenuen.
77ko hauteskundetan Herri Batasunako zerrendatan aurkeztu zinen, Zornotzako zerrenda buru. Bizkaiko batzar nagusietan ere egon zinen. 81ean, Garaikotxea lehendakari zela, Espainian errege izan zuten Juan Carlosi harrera solemnea egin zitzaion Gernikako juntetxean, eta hitza hartzera zioanean, zutitu eta eusko gudariak kantatu zenuten, Herri Batasunako eta Laiako hainbat batzarkidek. Horren ondotik eta horrekin batera, 22 urtez ia egunero, egin eta garan zutabeak idazten zenituen, semaforo gorria eta arrano beltza ataletan. Urte luzez, zure hitz, bertso eta kantak egoera politikoaren kronika izan dira. Beti egon zara prosarako eta lirikarako prest. Euskara, euskal kultura eta euskal herriaren alde zure hitza eta jarduna eskaintzeko prest. Funtsean, gure herriarekiko konpromisoa etengabe agertzeko prest. Eta horretxegatik da zuretzat euskal utopikoen sari hau, Xabier. Ez baitzen nuen fedea inoiz galdu, fedea izaten jarraitu zenuen, euskal utopian, herri libre eta euskaldun batean. Zorionak eta eskerrik asko, bihotz ez da, etorri gora mesedez. Hitz komertzial bat. Nik poza nahi dut. Eta hoxe da gaurko kasua. Pozak, txikiak eta handiak dira. Poz txikia, bitxilorea bezala, han egoten da, baina beti ez da ikusten, baina poz txiki bat da, eta gero arte esanez joaten da. Poz handia, barne olatu bat bezalako kolpea da, eta hoxe da gaurko kasua. Pozak izaten dira laburrak eta luzeak. Laburrak egunean sortzen direnak, eta biharamunari tokia usten diotenak. Eta luzeak dira, luzeak esaterako hause. Gaurko nire kasua abiatu zen, Bergarako alkateak hotz egin zidanean, esanez, sari bat eman behar zidatela, eta ni dagoeneko neure adinean, pixka bat kanposferan bizi naiz, eta torren nintzen, lurreratu nintzen, eta abasaria eta onartzen baduzu, eta nola ez du onartuko. Eta gainera, Monzon, Ganuza eta Bergara izena duen sari bat. Orduan, poza orduan hasi zen, gaur arte hainbat egun aste igaro dira, luzatzen beraz, eta gaurko eguna amaitu eta gero ere, pozau luzatzen joango da, luzatzen segiko du, kordea edo ezaguera dudan bitartean. Nik Bergararekin halako harreman kutun bat ere izan dut. Bertsolaritzan hasi nintzenean, gogoan daukat eta beti erreferentzia etortzen zait oroimenera, Bergarako pilotalekoa lepo beteta, eta nian kantatzen, batzuetan urakan bat bezala. Eta gero auzoetan ere bai,
ezin dut esan gabe utzi, Elorregin, San Prudentzion eta Basalgon urteetan urtero etortzen aritu izan naizela. Eta gero, nola ez, Monzon Ganuza. Zan beharrik ez dago. Baina kontatu behar dizuet, nola ezagutu nituenik Telesforo eta Josefa. Hor, bideoan ikusi duzuen gogor disko klandestino hori grabatu genuenean, hemen, masterra hegoaldera pasatu behar zen, eta Jose Antonio Retolaza ura ere apaisa, eta ni arduratu ginen masterra hori eramateko. Kotxea zen, minimorrez bat, Mr. Minen kotxea bezalakoa. Atzean zegoen aterik, txiki-txikia. Baina muga pasatzeko behar genuen babes bat edo koltsuioa bezalakoa. Eta orduan, Bilboko personaiarik popularna zen Don Claudio Gallastegi San Antongo parrokoa, 150 kiloko gizona, eta gure alde, Derioko seminarioko itxialdian ere, agertu zena eta pentsatu genuen, eta Don Claudio hori izango bagenio, baina hau egun hartzeko, eta esan egin behar dugu, onartu zuen. Eta Don Claudio atzean, sartu genduen nola edo ala, minimorri sartan. Eta azaldu genio sartarako zen, begira, hause eraman behar dugu, eta hemen badakizu mugan zer dagoen, eta orduan zu etorriz gero, da baiez. Irizen gara mugara, eta alde honetan, aurrera. Salbo gara, aurretik Don Claudio esan ez, Don Claudio, orantxe dator ordua, zurea. Aurrera. Baina beste aldean, jendarme galtu. Don Claudio, hau esken den uste, baina hemen, alto eta irteteko, atzeko ere. Jose Antonio Retolaza gorona eta guk ere teatro pixka bat egin ez irteteko, ateratzeko, baina hau, hemendik ateratzen, hasi zen irteten, da pentsa 150 kilo gizona, minimo hori txiki batetik, aurreko ateak ireki, bietatik etzen irtengo noski, batetik irten behar zuen, aurreratu, eta kosta eta tente jarri zenean, jendarmeen aurrean, berai baino 15-20 sentimetro altuago eta zabala eta sotanarekin, geratu ziren, edo, barregura eman zieten, eta han gelditu ziren horrela, da Don Claudioren lehenengo hitz testualak hau izan ziren, horretaro ekarri baikenuen. Zutitu zen eta bere trumoiaren ahotzez esan ziren jendarmei. Y ahora, ¿quién se hace responsable de reintroducirme en esta caja de cerillas? Da masterra atzean, maletiroan. Jendarme egetzekiten barre egin, ala zer egin, eta onelako zalantza une batean, marrazki bizidunetan zeudela dudan edo, aurrera, zan ziguten, eta gelditu ziren barrezka. Eta aurrera nora, Telesfororen eta Josefaren etxera. Antxe utzi behar genuen masterra, han ura arduratuko zen, gero han argitaratzeko, Agorilaren argitaletxean, guk geroko konturik ez genuen jakin, harik eta kartzelatik bueltan etorri arte. Horrelaxe antxe, askari gozo bat eman ziguten, eta ezagutu nuen, nik, Telesforo eta Josefa zirkustantzia horretan. Bueltan jendarmea gantzeuden eta parre ginez onela egin ziguten, eta etorre ginen bueltan, horrela ezagutu nituen. Eta zer esango dizu, pozik nago, eta saria zergatik mandida zuen ohartarazteko zerbait kantatu kopla bat ere esan du alkateak, kantatu beharko dut, sortatxu bat, baina aurretik poema txiki bat, poza ipatu dut, poema txiki bat deklamatuko dizuet, hain zuzen, izenburua duena, gure amaren poza.
erabakia baitzuen naita joatea, elkartu gintuen denok afari alai batean. Eta afal orduan, kaliza gorria jasorik bere esku ahuletan, amak esan zuen, pozik noa, zuek pozik utzita. Ez zuen esan, maita ezazue elkar nik zuek bezala. Bakarrik esan zuen, pozik noa, zuek pozik utzita. Ezin dugu zapustu gure aitaren etxea, eta hainbat gutxiago gure amaren poza. Eta orain, kopal bat ez ezik, sortatxo bat kantatu behar dizuet, bertso sortatxo bat, nire estiloa eta nire izaera eta sari honen zentzua behar bada justifikatu ditzakeena. Mikel Urdangarinen doinu bat erabiliz kantatuko dut. Bueno, pixka bat unkituta nago eta indarrean ez dakit. Eta memorian ikusiko dugu. Tristeri nintzen tristerik, ia hiltzea usterik, pentsatzen nuen ezote dago gogo hau pizterik. Ez pizterik, ez eusterik, harimaraino usturik, kantuan hasi nintzen gaixoa zer egin besterik. Pentsatu nuen geroztik, aurrik etzegok Paristik, hemen bakoitzak bere buruaz beste giltzik estik. Penak uholka datozkit, oientzat ez da ez topik, baina kantuan hasitakoan dena joaten zaizkit. Kendu zidaten ogia, jan zidaten historia, baietan neuri eragineren neure hilobia. Gizon baten agonia, kantatzeko nengonia, kantuak berak jaso espalit gogo eroria. Txoria kantari jaio, mendiak eskatzen dio, kaiola ere kantatzekoa iruditzen zaio. Kantua dela medio, penak arintzen zaizkio, gure kaiola kantatzeko ere ez aldu balio. Txikia izan beharra, herri baten zoritxarra, eta gainera ia hiltzear hainbaita zaharra. Baina astean oilarra egun sentiko adarra, orduan bera iruditzen zait biziden bakarra. Biligarro paregabe baten kantuak dirade, goizero hortxe ari zait oian guztiaren jabe. Banau biziaren zale, baina baita ere logale, eguna pixka eta argitu arte, kantazak suabe. Baditut mila desplazer, baina sendatzen naiz laster, nahi gabe ere hau du gau martxa kantuari esker. Kantatuko dut edo zer, berdin zait nola eta zer. Kantuan ari naizen artean, ez dut falta ezer.
Humorez baldin banago, deitu kantu lanerako, eta tristerik aurkitzen banaiz, orduan gehiago. Inoiz trago eta trago, gelditu naiz makurrago, kantuan hasi eta olako drogarik ez dago. Sorta honek, hilkutxan ere kantari du izena, eta azkena hauxe da. Nork ez du pentsatu egon. Hiltzea zein penagarri, nork ez du pentsatu sarri, baina mesedez lore tristerik niri ez ekarri. Eman aurretik lurrari, hilkutxa zabali jarri, azken bertsoa kanta deiodan zuen negarradi. Eman aurretik lurrari, hilkutxa zabali jarri, azken bertsoa kanta deiodan zuen negarradi. Eskerrik asko. Eta asko dira. Pozik, jaso duzu saria. Pentsa. Ez dira, oinartekoak ezagutzen zenituen, ekitaldiaren nondik norakoak, baina sorpresa bat be badaukagu. Bai. Beste bat. Eta ziurtatzen dut, horrek ere posa eragingo dutzula. Kantuan jarraitzera zoaz, aurreratzen dut. Korrontziko zure bidelagun, Agus Barandiaran aurrera. Arrastion da lori, eta lehenik eta bain eskerrik asko gonbitagatik, benetan placer bat hemen egotea. Eta ni Don Xavier, zen ni Don esaten diot, Don Xavier ezagutu neban duela 8 bat urte izango dira, tontamente, ezagutzen garela. Eta, korrontzin doinuntzat eta halako letra batzu behar nikulat, halako kontuak eta joango tenaiz Xavier Amurizaren gana. Beti bera telebistan eta irratietan eta ikusten nun, da entzuten nun, eta nire haitxa eta ama zirena beti bere saliak zian, eta orduan neu ere erdi zaletutan nengoen bere musika eta bere bertsuak entzutera. Joan nintzen beraren gana, bertsua pila, eta hori zen zan nire kondena. Zezan nion bertsua behar nituela, eta lehenengo bronka hor jason eban momentuan. Zu ez zara trikitilaria ba. Zuk kopla behar dituzu. Koplak abesten dira trikitixaz. Eta orduan, non Xavier, egin kopla batzuk. Egin zituen koplak,
grabatu denuen disko bat, berak esaten zuen inoiz ez dugula bukatuko diskoa, baina grabatu denuen, horretarako pandemia ondo etorri zen, bukatzeko denbora harteko, eta, zorionez, diskoa hor dago, eta lagun handi bat egin dut urte guzti hauetan. Euskal Herriko 11 txokotan egon gara, bio batera, bai korrontzirikin, bai bio batera, eta benetan zoragarria da, Xabier Amuriza kotxean sartzen dudan bakoitzean. Iurretako parkin horretan gehatzen gara normalean, bertan sartu, eta Xabier Amurizaren lehenengo hitza beti izaten da, hola, egiten du eskuekin, eta garbe, adibidez, azpeitean, jende hona egongo da, entzuteko presta. Gero konturatu nintzen, toki guztiak zirela, beti jendea egongo dala, entzuteko prest. Orduan garbe, Xabier, hemen bergaran jendea entzuteko prest dago. Eta zuk askotan esatezu, ez da bela ematen ezer hemen debalde. Niri eskatu guztie, zuk etanik abestutea zuzar. Eingo duzu hori? Venga, txalon dio bera entzatia. Beitu, horretor. Amena, preparata. Hau normalien, zuzenean egiten dugu. Okerreko betaurreko ekarri ditut irakurtzeko. Eta eguen zuri, beti abestuten duen kantu eta gure baduzu, bergararentzat, debalde ez dago ezerta dakizu, eta eurentzat eskainita inimerku da. Begira, hau ere historiarako gelditu da, eta esan dudan bezala orain ezin dut etxera joan beharrezko betaurrekoen bila, papera irakurtzeko, eta nik betaurrekoak entzuteko erabiltzen ditudanez, irakurtzeko kendu ingo ditut. Zuri eguna, jainkoa berak egina, eskola mutilak ibiltzeko, limosna hon baten bila. Horra horgoiko zabaien, ez zuen edo nazien, oio txuren bat egongo dala, arrautzatzuekin abien. Sibiriz eta Granada, irulukainka zona da, irulukainka zona da, baina bat eta erdigaz opa da. Sibiriz eta Granada, urde azpixe hona da, urde azpixe hona da, baina irulukainka zoba da. Etxe gainean goldie, haren gainean belie, etxe ontako nagusi jauna, nekazari langilie. Etxeko Andre Mondrongo, ikezton asko emongo, ikemotuna limosnia itxi, etxuna asko edango. Etxeko Andre Mondrongo, ikezton asko emongo, ikemotuna limosnia itxi, etxuna asko edango. Aupa, Xabier Amuriza! Hemen suposatzen zen, Bergarako kopla batzuk kantatu behar nituela, bat-batean, baina naiz ausartu. Bueno, bukaera aldera iristen ari gara, baina hain familia argazki batera behar dugu, beraz, mesedez parte hartzaile guztiok, igo zaitezte ona, taula gainera.
bertso eskolako kideok, senitartekuok ere, igo zaitezte gure izan ezkero, Iker Serrano artista be, eta jarreko zarete danok adarrazkia teateko mesedez. Eta ekitalia bukatzeko, lantxo bat danondako. Xabier Amuriza abesti oso ezagunen egile da, eta euretako bat abestera goiaz Euskal Herrian, Euskaraz. Ondoren kanpoan mokadutxoa izango duzue, eta jarduteko aukera izango duzue. Eskerrik asko, Bergarako Udalaren eta Olasodorrea Fundazioaren izenean, eta datorren urtera arte. Hasiko zara, venga. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noiz baitezagun guda hori galedo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Bada garaia noiz baitezagun guda hori galedo irabaz. Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko bezaino dolgalduak ez gara. Hizkuntzak gabe esaidazuen nola irtengo naizen plazara. Geure harima hiltzen usteko bezaino dolgalduak ez gara. Euskal Herri euskalduna, irabazteko eguna, pazientzia erre aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zer Euskal Herri litzake bere hizkuntza ere galtzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena.